oinak naiz, eta gaur ekarri dut potxa miresgarria. Hau da nire joko gustokoena, da joko batekoa Minecraft, eta oso formatua da. Eta hau da nire liburu gustokoena, labaldiz irakurri dut eta asko gustatzen zait. Zein izan burua du, baina? Redaxin Secreto del GPS. Zer buruzkoa da? Ba, detektibekoak, eta... Grazakoak. Eta horan nire gustoko musika. Izatea. Agur.